Nada. Bye. Ay, un ñuchito de té. Bye. No, un ñuchito, un chico. Bye. Ni era un parnés. Bye. Ay, tú qué rara, güey. ¡Susténgalo de! ¡Ah, esto qué rara, güey! Así, coda, voy a hacer sus que te vidra. A ti la hace maquia, batetic y ura. Vale, uff. Mira, ¿auda pesta jare orla, Mayalen? ¿Tú no la jarte su te iru? Nicola, vete. Nicola. ¿Tú? Imagina tu iru de la. ¡Buah, tío! ¡Qué mierda! ¡Iru de la! Chao, vos, ¿eh? ¿Estás visto así? ¡Ah! Jarriko dut moinito. Kontaida zu. Moinito bat. Zer daukazu. Hola. Venga, eman. Azteko, ez dakigu bideoan noiz aristeaten ikusten. Ea, norbet ea dagoen ikusten edo ez. Bueno, Apre, hau ikusten baldin badago, bai. Vale, bai, bai. Edo, bai. Edo entzuten, inkluso. Bai, bai. Gu hau arira grabatzen zinemaldiaren astean. Bai. Vale? Eta horregatik, daukat super presente zinema. Eta orduan, bueno, lehenengo gomendioa da, Katixa Agirreren zinema festa bat da. Zinemaldiko Miramar Jauregiko festa, pitimini oiek... Uste ez festa egiten gertatzen dira gauza. Nire uste zer. Pilo bat, eta ez dakigu ezer. Dago gidoi formatuan, nik festa horietako batean lan egin nun, gaina tokatu zitzaidan komunaren ondoan egotea esaten komuna hemen dago. Mm. Bada ez bada. Komunaren ondoan dagoenak dena daki. Bai. Nun dena, goizeko gostak arte mundu guztia dan da, baina zu ez. Gauza asko ikusten dira. Osea, que... Gauza asko. Katixa Agirre, minimo, olako festa baten egon da, idazteko liburu hau. Bai. Bueno, mamia dago. Mamia dago. Lehenengo gomendioa. Zine malde batera utzita... Itxan. Jo, ja, bai. Ja, ez. Ez que ez diten bora mango dena. Bai, bai, bai. Vale, zer. Uzi, aipatzen, hemen dik ustez, ba, hartu dura pixkat, referente bezala Hemingway izen burua jartzean. Ostia. Claro. Guazen aipatzea zen. Vale, vale, aipatu, sakonduko dugu. Hemingway dauka Paris festa bat da, liburua. Eta nik uste hortikan, datorrela. Vale, vale, vale. Gero, oso ondo dago azalaren testura, berezia da. Gauza estetikoetarako. Bai, oso liburu txikia da, esan dakoa, gidoi formatuan, vale? Eta dago oso ondo, da oso malgua. Tia, eta letra ere... Courier. Bai, bai, Courier. Ez da Times New Roman, porque gehiena dira Times New Roman, eta nik uste Times New Roman, bueno, esaten dute berez, dela letra bat ez nekatzeko irakurtzen. Baina Times New Romanak aspertu egiten du. Ilustrazioak, hemen ikusten da neska, neska bat, jaisten eskaileretatik, nik uste dut Victoria Eugeniako eskailerak izan daitezkela. Parkatu, eta hemen beste referentzia badago, Titanic ikusi duenak badaki hau dela Rose. Bale! Ostras! Antza dute, antza dute. De hecho, badaki, badaki. Rose. Bueno, ba, ilustrazio zora garri hauek irantzu pikerok egin ditu. Urrengo liburua! Urrengo liburua idatzi du Lizar Begoñak, Begoña da bitena. Vale. Aipatu behar da. Eso ez da Lizar Begoña, ezakitzer. Da Lizar Begoña. Lizar Begoñak, musu bat emendik Lizar Begoñari, vale? Eta Lizar Begoñak jasotzen igartza saria liburu hau idazteko. Zer gertatzen da liburu honetan? Bueno, Benidor, egon zehate Benidorren? Ez. Inoiz. Ez. Mi torre viejan pila bat Benidorren, uste dut inoiz ez. Eta nuntzatik jarrezu harri duraton hori? Ja, bueno, zez, bueno, zezakit. Benidorren kokatzen da, bertako kiosko batean, bale? Eta kiosko horretan, elkartuko dira, ba, berezikik bi pertsona mota. Adin desberdinak, bizitza desberdinak, oso anitzak biak, bale? Orduan pixka liburu honetan, bi pertsona horien elkarreratzearen aitzakiarekin, ba, usnartuko da gauza askori buruz. Eta, oso goi dagoen liburua da. Baina zer dira rollo, bi senyora Benidorren? Bat bada senyora, bestea ez da senyora. Bestea da neskato, bueno, emakume gazte bat. Bale, osea, guk edade daukagu Benidorrea joateko. Bai, bai. Benidorreko jendea existitzen da? Bertakoa? Bai. Ilenia. Bueno, hori da... Ilenia Telecinco da. Bai. Hori da, landetako jendea existitzen da? Norbait jaio da landetan? Ez. Ez. Ba, ez dakigu. Ez. Agian, bai. Inor. Inor. Landetan ez dago ospitalerik zehaz. Akitania bai, baina. Akitania baina. Pon. Pon. Bueno, ba... mundu zitalaren kontra. Guai dago ze daude referentzia asko ez, eskuoreko revista bat, Laiz Patatak, El País periodikoaren itxura duenek, Sombrillita, Giltzak, guai dago. Benidorreko estampa klasiko eta tipiko bat ez? Bai, eta gero, askotan, oso interesgarria da ere liburua irakurtzearekin batera irakurtzea idazleari egindako elkarrizketan. Eta Lizar Begoñari egin dizkiote elkarrizketa asko liburu honen
publikazioaren arira, eta oso osnarketa interesgarriak egiten ditu. Osa, que guai egon daiteke, pues, dena batera. Lotura, lotura, jarriko ditugu igual, men. Bilatu, lizar begonia jarri eta fitxo. Vale. Ez daude lizar begonia asko. Begonia aldera. Eta horren, ekarri ditut, bi gomendio euskaldun, eta horren, internazionalago bat. Mm. Aurreko atalen batean, hitz egin nun Normal People liburuz. Sally Ronick idatzitako Normal People liburuari buruz. Da, liburu bat asko harrapatzen zaituna. Eta asko harrapatzen zaitu ere, liburuan oinarrituta egin duten telesaia. Oso polita da, lagunen artean, liburuak partekatzea, uztea, hau gustatuko zaizu, hau zakize, hau zakize. Horrek betetze ditu idazleen poetxikoak. Bai, bai, baina saretze bat dago ere. Osa, musikan bidaltzen den bestela besti bat, begira entzun gustatuko zaizu, da liburuekin guai dago, hori egitea. Bai. Orduan, nik Normal People-en iritzu guztio partekatu nituen kuadriako beste pertsona batekin, Maili, eta berak zeuzkan, bueno, iritzi iguala. Tardun esan zidan, Maialen idazle igualaren beste liburu bat irakurri dut, hau? Eta gustatuko zaizu pilo bat. Dardun ba Maiek utzi dit liburu hau irakurtzeko. Nagola desiatzen 5 minutu ukitzeko irakurtzen hasteko. Enaiz hasi. Tituloa: Donde estás mundo bello. Oso polita iruditzen zait ukitzea izena eta telefono zenbakia. Bai. Galduko balitz, baina horrek norbaitek itzultzeko. Baina horrek adierazten du zen maitasun diozun liburuari. Barkatu, bueno. Barkatu, dago, izena eta telefonoa eta gero portada. Zertzoa, zer oskila ez horrendarekin hor. Gero itzen. Zure atabe. Okay. Bueno, orduan, nago desiatzen irakurtzeko. Zeri buruz doa, gutxienez jakingo dezu hori, Maialen esango dezu. Bai. Bai, badakit zeri buruz doan. Bilagun, 30 urte inguru, bale? Bila urko biltza, Bai, eta, Bizida bakoitza munduko punta batean. Orduan, korreo bidez komunikatzen dira, eta doaz hitz egiten, ba, beraien bizitzako azken gertaera iguruz. Bale? Horreaino dakit. Bale. A ber, horrela, a priori, arrunta dirudi. Arrunta dirudi. Osa, ez baina, da, ez da oso... Nion magi komendatu da izu. Ez, eta ikusi dut sareetan taula jende asko, sorry, postureoa, Instagram, liburu bat, liburu hau partikatzen. Bale? Bale. Hortxe gomendioa. Eta honean jo nirea, desiatzen zuenak entzuteko. Hori, urrengo atalean.